Bergaran gaude, San Josepe erretiratuen elkartearen atarian, eta ez dakitzuek entzuten duzuen, baina guk musika entzuten dugu, eta janari usain eder hartu ere bai. Hemen gaur babazterbait berezia, guazen ikustera. Bai, arrazoia geneukan, oraintxe ari gara ikusten, gaur hemen sukaldaritza lehiaketa bate jokatzen ari dira, iaren 21ean legazpin egingo den, erretiratuen elkarteen arteko Gipuzkoako txapelketari begira izan ere, lehiaketa horretarako eskualdez eskualde kanporaketak jokatzen dituzte, eta horixe da gaur hemen egiten ari direna. Baiarako 5 bikote ari dira parte hartzen, 2 bikote etorri dira Arrasatetik eta bana Oñatitik, Antzuolatik eta Bergaratik. Eta injustu ere Bergarakoak, hemengo San Josepe erretiratuen elkartekoak dira, hemen lehendabiziko mahai honetan ditugunak. Egunon, aurten prestatu behar duzuena da paella oilaskoarekin. Zer moduz doa? Ondo. Momentu honetan, zein puntutan dago? 10-15 minututan bukatuta egongo da. Eskuz esku? Bai, eskuz esku biok hemen. Osagaiak arroza eta oilaskoa zirela jakiterakoan, zer iruditu zitzaizuen? Ondo, idea ona bai. Etxean, elkartean, prestatzen duzuen platera bada? Ez, noiz bai, baina ez asko. Alguna vez, pero no mucho, la paella. Gehiago zarete babak eta alakoak prestatzekoak? Bai, lapikokoak gehiago, baina aurten horrela egokitu da eta onartu egin behar da. Berdin, animatu zarete? Bai, berdin animatzen gara. Osagai nagusiak aipatu ditugu, baina zerbait gehiago ere izango du? Ez, salda soilik, oilasko salda, etxean egindakoa. ¿Caldo casero preparado? Caldo casero. Arrasateko bitalde esan dut, ez dakit, zuzendu beharko tenukeen akaso, izan ere hementxe daukagun taldea musakolakoa da, eta gurekin dugu Txeliz. Kaixo, Txeliz? Eguardion. Tapa ipinita zuen kasuan. Bai, bueno. Baina bukatuta ez oraindik. Ez, oraindik ez. Orain egiten ari da, baina bueno, Oraintxe hasi gara egiten, 20 minutuan perfektua egongo da. Musakolako errezeta bat da, zeukein zeuk janerako egin genuena, San Juan jaietan, eta zoragarri atera zitzaigun. Formula emango dizuegu, baina txapelketa irabazten badugu. Si ganamos el concurso de entre hogares de jubilados. Momentuz, sekreto. Momentu sekreto da, bai, dana sekreto, baina, bueno, oie, alegiko dugu hogara zelan egin dago. Aizu, eta zuen kasuan hemen ikusten dugu egiteko beste modu bat, tapa jarrita. Horrela egiten duzu zuek paella? Bai. Ale, ez duzu inork ikusterik nahi? Horregaiti. Inork ez ikusteko, bestela kopiatu egiten digute. Beste batzuk beste modu batera egiten dute. Batzuk ur gutxi, salda gutxi botatzen diote. Arroza, oilaskoa eta zer gehiago? Piparra berdea, pipar gorria, kipula, oilaskoa lortakian puesto, eta gero ja urdai azpiko da darle otro toque diferente. Hori bukaeran? Bai, hori bukaeran, bai. Gainontzeko guztia horari da, pil-pil? Hori da, eta gero ja probatuko gara zelan da gatxakin, eta bestela gatxa eta kitxo. Arizarete probatzen pixka bat, egin ala arizarete ikusten zer moduz doan? Oinez, hasiko gara, ikusi. Laister probatzen hasteko moduan. Falta da, igual, 10 minutu. Tira, eta apurtxo bat aurrerago eginda, hemen 3. bikote bat, kasu honetan, Antzuolatik etorritako ordezkaritza, 2 lagun ditut, bana, alde bakoitzean, zer moduz doa, zuen gaurko paella hau? Bueno, usteko ondo do egarrela. Gero ikusiko, a ber, txezaten dau jurau, a ber, eta itxoin inbier. Orduan jakingo da ez da? Hombre, orduan kentzo da nerbixuak eta dana. Tira, momentuan elasai ikusten zaituztegu, dagoeneko lanik handienak aurreratuta. Bai, ja, oin, etxoin. Pixkaten ondo aurre behin deixela, eta gero pixkat reposo deixela, eta ja, guri egin da dao. Inbierreko egin da dao. Baina begirik kendu gabe. Oraindik ere geratzen diren minutuak importanteak dira. Disfrutau inbi da behiratzen, bai. Ez bakarri jaten.
Tira, aurten paia eta oiaskoa, oiaskoarekin egindakoa, eta iaz ere bertan baitzineten, iaz babak egitea egokitu zitzaizuen, zeinekin moldatzen zarete hobeto, bietan zein erresagoa? Bueno, nik uste dut hau erresagoa dela. Baina, bestian inginuen alegina bintzat eta... Aizue, eta zein da zuek gaur hemen egotearen arrazoia? Zuek altzarete landatxopeko sukaldaririk onenak? Bueno, onenak ez da. Gu presentatu egin du voluntario eta jazta, sin más. Ez da... Inok ez da nahi izaten, da, jake batzordean gaen, gurituko dugu. Hori da, ez da, lehiaketa honetan ere antzuola ordezkatuta egon dadin, ez da? Hori da. Importantiena. Geizki gehatzen baza, orduan tomadura de pelo da, baina, igual da. Eta zer, lehiaketan bai, sozidadean ere bai, aritzen zarete sukaldean, etxean ere babuzu ohiturarik edo gutxitan egiten duzu, Etxean gutxi egiten du, porque Andriek itzen dau, baina, sozidadean da, kuadriliak da itzen ditu, bai. Hilien behin, erola, afain bat, bai. Eta ondo defendatzen zarete, ze osagai ipini bizkiotzue pixka bat platera hori bisitzeko, ze bisigarri edo osagai aukeratu dituzue? Bueno, sin más. Etortzen danean, hau bota biduta, bota eta fuera. Eta gero proba binbidua zela da. Hori, eta... Osagai errexeak ipin ditu, olua eta konejua bota jau, gero txampiñoe batzupe bai, bainak, eta piparra eta kipulia, eta danetik. Kompletu antzean hortaz. Bai. Valentzian bezala. Eta oinatiarrak ere bai, sukaldean, pakelekutik etorrita, zer moduzu azte? Oso ondo, gustua. Gustora, konta iguzue, ze nola ari zarete pai hau prestatzen? Miguel, zuk izan, hau da artistia biak esango zuzela ni Hemen, nola ari zarete? Lehenengo oilaskua, hoi aparte. Gero, eta piparrak, eta piparrakin, eta pipar gordiak. Gero kipula hola purba potxau, eta jara aparte, eta gero azken inguan bota rosa, saldia egin zuen leheno, gero bota rosa, kipulakin, eta hola fregido ondo. Gero bota saldia, oilaskoa eta piparra, eta 2 minutu jarri eta jazta. Eta orain, zain, Eta zer, zuek ekartzen aldituzue osagaiak edo antolakontzakoek ipintzen dituzte? Antzuleko ez, honein bergarrak ipinuzko dena. Piparra eta kipulak. Bergarako ipintzen oztai, kasuelia, zua, olisua, oilaskua eta arroza. Hortaz, oiaskoa eta arroza eta horiek guztientzako berdinak dira. Hor ere egoten baita, gakoa, batez ere paiaren kasuan arrozari dagokionez. Arroza, oilaskua, kasuelia eta zua, eta olisua eta gatza. Beste dana... Guk ipinio piparrak eta kipulia, bestik ez. Eta eskua. Eskua gunek ipinio. Nik lagundu. Nik eskua pulteka. Aizue, erresa izaten alda horrela biren artean kozinatzea? Bai, oso zamorra. Bakoitzak izaten baitu bere egiteko modua eta beste batekin egitea tokatzen denean, batzuetan gauzak erraztu baino zaildu egin daitezke. Nik egiten dut era batea eta bestia bestera. Baina behi jarretxeatiken bere era. Osak ez da Maximis bat izango, bere erara ari zarete hortaz. Eta niko forma. Zu baino jaioago alda, sukaldean? Ez da eke. Baina surte iso igualepikoa. Tira, ikusi egin beharko da hortaz, zer gertatzen dene gaurko lehiaketa honetan, urduri etorri zarete edo ez, zalakorik ez? Ondo pasatzera, parte hartu eta ondo pasa. Ondo pasakia eta hemen falsan urtien be guztua ibili ginen, eta gehotan elkarra paskaldu eta etxea guztua.
Beno, bikote, zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Saria antzuolara. Hori da, antzuolara ez hori da. Espero zenuten? Bueno, espero ez, baina. Beti esperantza. Bai, beti. Zein izan ote da gakoa? Hoxe bicho batera. Hau botaku eta bestia botaku eta hori ez. Eta hola. Elkarlana. Bai. Justu, Musakola atzetik, Claro, hori. Eta gertutik. Importantia da hori, gertutik haure etxea. Beste batzuk behatzetik bat zela. Bueno, eta hemendik Legazpira, Gipuzkoako lehiaketara. Prest. Pres. Oin ezakitze inbiu, baina lutxau inbiuan, bai. Zorionak, eta mila esker. Eskerrik asko. Kontxi, zuri gaur epaimaiki delanetan aritzea tokatu zaizu zer moduz? Bueno, ondo. Danen artean inbiada gauzak. Ez da hori ere erreza izan, Ez, batzutan ez da erreza, porque danen gustu aitea ez da don. Eta puntuazioak ere hortxe, parekatuta ibili bira gainera. Bai, banaketa bastante ikuste esan garbi zein dan honena. Bai. Zaporea, aurkezpena, zertzuk baloratu dituzue, erabaki hartzeko? Dana, arroza pixka suelto enbia da, eta gero zaporea asko. Niretako zaporea da importantia. Hori da ez da, eta orain geratzen da parterik onena, guztiok mailan jarri eta egindakoak jatea. Gentiak eta herri guztietakoak eta jazta. Alase. Tira, hon egin dizuela. Berdin zueri, bai.